Bye. Lichter. Also, ne? Badirudi, mundu artistikoa edo igual batzutan lupa gehiagorekin begitua dagola, ez? Edo lupa errai dut bai ekonomikoki proiektu bat bakarrik ekonomiari begira egiten baduzu, gaizki ikusia dago eta bertze anbitotan hori ez da gertatzen, ez? Igual orain kirolariak nola jatua den osezagun, taldetik adatzen badute bakarrik diruagatik, egurtzen dituzte, eh? Ni ez nau niñorri nire baitan hartzen, baina razan baietz tarotuko naun. Barroka egiten dutenean, ateratzen dena folketik ikasi dutena, edo folka egiten dutenean, ateratzen da roketik ikasi dutena. Orduan ezin dizut erran. Jorratu ditun estilotan uste dut, zaiatu naizela pixka bat, bueltatxo erdi hori pixkate egiten, edo musika esperimentala gustatzen zait, edo esperimentazioa gustatzen zait, eta estilo gustatzen zaizkidan estilo horietan pixkat esperimentatzea gustatzen zait. Orduan hori igual gehiago da ezaugarri egiten ditudan gauzetan, ez? Mingainan irian hilar gizarra ora, ni ez naun inor inire baitan hartzeko, bai, baino beti ere kritiko, nire hau txakin oso kritiko izaten naiz, eta uste dut hortu dutela dugula leku nahiko interesgarrira joatea, baina ekoizle bater ideitu izanaren arrazoi nagusia hori zen. Tarotuko modu batean generazio berriak teknologikoagoak dira edo, eta azkenean gaur egun erostez instrumento bat jotzea eto, ja musika klasikoa egitea da, rock and rolla ja betzako musika klasikoa da modu batean. Erorik ezean zentzunak ezin bizi, erorik ezean zentzudunak ezin bizi. Listo. Ederra. Ederra. Ederra.